Kaixo lagunok, gaur fizikaren beste misterio bati helduko diogu. Zergatik ikusten dugu zerua urdin egunez eta gorrixka ilun abarrean? Neguan, goizean, eskolarako esnatzerakoan edo udako hondartza egun luze baten ostean askotan egiten dugu galdera hori. Ez da ulertzen zaila ere. Goazen, lehenik, eguzkiaren argia ez da zuria. Bai, zure begiek zuria ikusten dute, baina benetako eguzkiaren argia kolore guztien nahasketa da. Hau, hortzadarrari buruzko bidean ere azaldu genuen, gogoratzen? Morea eta urdina uhin luzera motzak dira, energia altukoak, eta gorria eta horia uhin luzera luzeagokoak, baina energia txikiagorekin, eta hau da gakoa. Zer gertatzen da egunez? Pentsatu, eguzkiaren argiak gure atmosferan sartu behar dutela. Atmosferan daude nitrogeno eta oxigeno molekulak, eta horiek argiarekin interakzioan hasten dira. Baina ez dituzte kolore guztiak berdin tratatzen. Kolore urdina eta morea, uhin luzera motzak direnez, errazago barreiatzen dira aireko molekulen aurka talka egitean. Horrek esan nahi du urdin eta more koloreak nonahi sakabalatzen direla. Eta horregatik ikusten dugu zerua urdin. Zer gertatzen da morearekin? Gure begiak urdinari sentikorragoak direla. Eta horregatik ez dugu moreak hasi ikusten. Eta egun sentien eta ilun abarrean, hemen gauzak aldatzen dira, eta zeruaren espektakulua hazten da. Ilun abarrean eguzkia horizontetik gertu dago, eta haren argiak atmosferan bide luzeagoa egin behar du zeharka iristen delako. Bide luze horretan, kolore urdin eta moreak ia guztiz barreiatzen dira, eta argitik desagertzen dira. Kolore gorria, naranja eta horia, uhin luzera luzeagokoak direnez, hobeto iristen dira gure begietara. Horregatik, ilun abarrean eta egun sentian, zeruak kolore gorrixkak hartzen ditu. Gorria eta laranja irabazleak dira. Zerua koloretan margotzen duen pintorea da fisika. Egunez, atmosferako molekulak urdina barreiatzen dute gehien. Eta horrek urdin bihurtzen du zerua. Ilun abarrean argiak bide luzeagoa egiten du, eta urdinak galtzen dira. Orduan, kolore gorriak nabarmentzen dira. Hurrengoan, lagunekin ilun abarrederra ikusten ari zareten magia zapuztu dezakezu. Hori guztia uhin luzeera eta barreiaketaren lana da. Hau gustatu bazaizue, klikatu like eta kontatu iruzkinetan. Zein da zuen kolore gogokoena?